San Juanen apostoloren lehenengo kulturetik. Zenide maiteo. Begira zenbatekinoko maitasuna agertu diguna ikar. Jainkoaren semea bada izena baitara magu, baita izana ere. Ona, zergatik munduak ez gaituen ezagutzen. Aita ere ezagutu ez duelako.
ene maite. Orain, jaikoaren seme alaba gara. Gero, izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu, Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela. Den bezalakoa ikusi baitu. Jauna, esana? Jauna, zuekin, Jesu Kristoren ebangelioa San Lukasen burutik. Eguerdian, ilundu egin zuen gurbira osoan hirurak arte. Hiruretan, Jesusek oihu handiz esan zuen, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hau da, ene jainko, zergatik utzi duzu. Hau entzutean, antzeuden batzuen esan zuten. Elias deika iruk, orduan batek, laizterka joan, belaki bat ospiletan guzti, eta kainamena bati muturren jantziz, edatera eman zion esanez. Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera, baina Jesusek berehala handia eginez azken arnasa egin zuen. Orduan, santutegiko oiala erdiz erduratu zen, goitik beheraino, aurrean zegoen erromatar eundariak nola izen ikustean esan zuen. Benetan, jainkoaren semea zen gizona. Jaunak esana. Heriotzaren aurrean, halako despedida sakon bat egin ahal izatea gure hildakoei oso ohitura ona da. Eta gure herri hauetan mantentzen den ohitura da. Orduan, Eliza bete da hemen beresikari despedida azken agurra egiteko. Eta adi berean ere, bere gertukoei, bere etxekoei ere, gertutasunari erakutsiz, eta jardunkoari itxaropen handiz konfiantza osoz bere animaren aldeare erregotuz. Jesusek bere mundu ontako ibilaldian, bere mundu ontako egonaldian, gauza humano asko erakutsi zizkigun, edo erakutsi nahi izan zigun mundu ontako eguneroko gauza txikiek ere balio handia dutela. Ez dela bakarra importantea da jakina, orazioa eta gauza sobrenaturalak eta importanteak dira, baino ez dela hori bakarra. Jesusek erakutsi nahi izan zigun gure mundu ontako errealitateak ere egiten ditugularik maitasunez, egiten ditugularik gertutasunez, egiten ditugularik borondate honez, zeruan ere balore handia dutela. Eta horien artean ikusten dugu Jesusek garrantzi handia eman ziola familiari. Familia mundu honetan, esan genezake, hartzen behituen esparrua dugu. Eta bertan azitzen gara, eta halako harreman berezi bat edukitzen dugu etxean. Eta ikusten dugu Jesusek ere horiek bizitu nahi izan zuela. Guri erakusteko ze gauza importantea den. Jesus egon zen, Mariakin eta Joserekin,
etxean. Horregatik, guk ere, gure ikuspegitik, hoxe berak erakutsitako horri nolabait ere eusten saiatu behar daukagu elkarlanitatuz, elkarlagunduz, familia giroa sortuz, ez bakarrik familia, baita ere herrian, baita ere gizartean, hori da Jesusen erakutsi nahi izan diguna, denok gerala senide bezala. Gaurkoan, Teresitari despedida egiten ari geran honetan, nik esako dute familiaren garrantzi hori argi aski agertzen zaiguna. Bittorrek eta Teresitak ze famili edarra sortu duten, ze esan genezake hortan aztarna zoragarria uzten duten gure herriari, gure gizarteari, haiek ze lanak egin izan dituzte aurrera ateratzeko familia eta horren ikusi izan dute bere bizitzaren azkenean hiloak eta denak hemen inguruan eta hori gauza edarra da, izugarri balio duena. La última vez que estuvimos con Teresita fue el día de la visita de San Miguel, cuando comenzaba precisamente el tiempo de Pascua. El segundo día de Pascua pudimos estar con ella como hemos podido estar estos últimos años. Un momento de alegría, de recuerdo, de la visita de San Miguel y también un momento especial de fe. Justo antes de terminar el tiempo pascual, ya nos despide Teresita y nosotros tenemos la esperanza de que habrá ido al cielo a celebrar allí la Pascua que no se termina nunca, la Pascua eterna. Siempre es duro la muerte, la separación, pero tenemos que tener en cuenta, y Jesús quiere que tengamos en cuenta, además de la esperanza de que no se acaba todo con la muerte, y el convencimiento también de que no acaba completamente, vamos a decir así, nuestro trato con los difuntos, sino que se transforma, también aquello que nos han dejado, todo lo que hemos aprendido de ellos, todos los recuerdos buenos que tenemos con ellos, todas las cosas que hemos vivido, momentos buenos, malos, difíciles, tristes, alegres, es algo que mientras vivamos y lo tengamos en el corazón, también prolongamos de alguna manera en este mundo la presencia de nuestros difuntos. Hoy, de una forma especial, con ese agradecimiento que tenemos que tener, hoy especialmente a Teresita, le pedimos a Dios que la acoja en su seno. Eta egiten dugu konfiantza osoz, badakigu gure jarrekoak ezagutzen gaituela, maite gaituela. Eta horregatik eskatzen dugu, saritu ditzala, Teresita gure segileak mundu honetan egin dituen gauza guztiak har bezala goiko zeruan, eman dezaizkiola erabateko zoriotasuna eta betiereko atsedena. Eta handik Teresitak gure alde egiten segi dezala.
Egira jauna begirunez gure eskaintza hori, arrezazu beresita zure zerbitzaria, zeruko gaitza zure seminarekin. Bat egiten bai gaitua, bere maitasun misterio handia errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Egokia bai eta zuzen, bidezko eta xapagarri, nonai eta betiko zuri eskerrak egotea jauna, aita guztiz sartu, jangoikoa guztidu betiko hori, Jesu Kristo jaunaren bitartez. Bera, denen aldein da, guztio betiko ginez daitezen. Gehiago oraindik, ere bizia emandu, guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, haien taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Sartu zera bai jauna, eta sartutasun guztiaren iturri. Eritzazua da sartu, ogiako hauez espiritu isuriz, Jesu Kristo dute jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz, gurutzera zikoa da. Ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau nire gorputza datak, zuentzat dena. Era berean afalongoen kalizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok dutatik, hau nire urran kalizaturik, itu berri eta betiko horren odola, zuentzat eta eskorretzat ekatiko barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horretari. Hau da sinitsumenaren misterioa. eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitza ematen ditugu eta atalki eskatzen ditugu Kristoren gorputzako hartzen ditugunok Espiritu Santuak baterik etzala. Izango bat jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun gaitasun osoa
Leon, gure Aita Santuarekin, Florentzio, gure gotzainerekin, eta Elitizon guztiekin batean. Era berean, izango jauna, iziko itxaropenean, oaldiren gure zikitiak, Teresita, eta Bitor, eta familietako egitako guztiak. Abetzazutan, zeure aurpegiaren argitan. Errok izakizkitu arren, guztiotiko bizia egitezagun, jainkoaren Maria Virginia doazuarekin, haren senar, Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin, San Pedro, gure herriko zaindarekin, San Miguel, eta gizarte guztietan, zure herrizide izan den santuekin. Haikin batean korrezta izan, Jesucristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri Aita, jakoikoa guzti horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta Aitza guztia, gizan eta gizani guztietan.
bihotzeko gitarrekin batera behatzi seme-alaba eduki eta hezitu dituzu. Horiei beraien emazte eta senarrak 17 biloba eta 2 biloba ditu. Eta hor guztia eraikitzen joaten zinen bitartean, ondoan zure ahizpak eta nahiak, koinatak, ilobak eta lagunak izan dituzte. Eta denari mendi zure izkibarren proiektu horrekin jaso eta lortu baituzu dut. Baita azken urteetan ere. Ni zure iloba bezala, eskerrak eman dizkizut beti zure etxean beste alaba bat izango balitz bezala sentierazagatik. Horrek eta zure izkabazteetan erakutsi didagarekin batera, zure seme-alabak nire lekusak baino gehiago izatera egin du. Mila esker guztia hon transmititzagatik. Eta izuei, nire lekusuei eskerrik asko, eta erosetitu zuen ama ezin honetan zentzagatik. Izeba, beti lagago zentzut bihotzan, eta nire pentsamendua. Asko baina. Eta familiaren izenean, eta parrokiaren izenean, eskerrik asko horreneak zeraten guztioi, familiari, inesak egoten laguntzera, telebista dure eskideari azken agurra egitera, eta jangoikoari ere animean laguntzera. Muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí a acompañar a la familia en este momento de dolor, a despedir a nuestra hermana Teresita y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. Biharko meza, baita ere Santa Cruzet, berean eskainiko dugu, eta igande honetan meza izango da San Donaton, 12:30 eta ura ere berean eskainiko dugu. Eta orain, bukatu horretik, azken erresponsoa egin dezagun.
Egizu jauna, Teresita gure zure sarbitzaileak, saldadila argi eta bakeren biziletura, beran nato espatu gaitu sakramentua, Jesu Kristo gure jalkan egitatez, jalkazuekin eta